ekarri zuen Peio Otxandianok aurrek kontuetarako akordio bateratua proposatu zuen Euskal Autonomia Erkidego zein Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako proposamen hau eta gaurkotasunaren azken ordua aipatzeko gurean da Peio Otxandiano bera legebiltzarreko oposizio buru egunon. Egunon. Bueno, berriki Josepe Siglitzek esandakoak ekarri dituzu gora Ixa sare sozialean Pradales eta Imazek enpresa energetikoen kargari eragindako kritikaren arira ezakit zer gertatzen da eta nolatan, heldu zitzaizun burura, aipori. Bueno, nik uste dut, gaudela momentu historiko berezi bat, eta deno gaudela dos gutxi asko analisi horrekin, ez? Ba, krisi ekologikoa hitz egiten da, eta desafekzio politikoaz, ez? Hitz egiten hasi dugu ikasturte politiko hau. Baina uste dut, diagnostiko orokor horren, eta diagnostiko horren bueltan egiten den diskursoaren, eta ondoren, diagnostiko horrekin koherente izan behar den politikaren artean badagoela disonantzia handi bat, eta Josu Jon Imazen artikuluaren arira PNV izan duen erreakzioa horren adierazle badela, ez? Ze, gara historiko hontan, nik uste nabarmena dela politika neoliberalek porrote egin dutela, hori ja jende asko esan du, eta ez soilik ezkerretik edo nolabait tradizio politiko ezkerreko tati datorren jenteak, baita Josep Stiglitz ezagarako persona batek, zeinak, bueno, baizadituen posizio sozioliberalak iraganean, baina egun argiki ezaten duen, politika neoliberalek porrote egin dutela. Eta beraz, ezin daitekela, gara historikonean kudak eta utzi merkatuaren eskutan, edo soilik merkatuaren eskutan. Sektore publikoak hartu behar duela beste protagonismo bat, eta nolabait lideratu egin behar duela transformazioa. Bestela ez baita posible, gizarte berdintasuna, krisi ekologikoari aurre egitea, eta behar dugun transformazio sozioproduktibo guztia egitea. Ez? Eta uste du, Josu Jon Imazek planteatzen duen bidea beste bat dela. Dara, eta bain zuzen ere orain arteko politika neoliberalekin jarraitzea. Hau da, bere eskema mentaletan merkatua da, gizartearen antolaketaren oinarria eta kasi esparru bakarra, eta merkatu hori utzi egin behar zaio, egiten. Ez? Eta beraz, sektore publikoak ez du esku hartu behar, eta planteamentu horretatik nik uste dut ez dagoela biderik, ez? Beraz, badago disonantzia handi bat. Alde batetik, kostatatzen ari da politika neoliberalen porrota, eta hortik ez dagoela biderik, baina bestetik, errezetak edo politika planteatu behar ditugunean jarraitzen dugu orain arteko inertziarekin, ez? Eta nik uste dut, aipagarria dela, Josep Stiglitzena bezalako ahotsak mai gainera hartzea. Ze, ja, horrek esan nahi du, jende asko ari dela kostatatzen, modu batera ala bestera, norabide aldaketa behar dela, eta hemen sektore publikoak nolabait hartu behar duela lidergoa, eta transformazioaren norabidea berak markatu behar duela. Ezaket, agian, zentzu honetan eta puntu bat zehaztu zere, agian deigarriare izan daiteke, Michel Barnier, lehen ministro frantsesak, eindako aldarrikapen hori hor, nabarmendu du, jo puntuan jarri ditu, aberatsak eta enpresa handiak, ezkerrean, hau urte luzetako aldarrikapena izan da, progresibitatearen aldarria, diru gehiago jasotzeko, ezakit, ondorioztapen honetara iristeko denbora behar izan da, edota hau gehiago etortzen da ondorioztapen hau arrisku garaian ikusten denean sistema bera. Nik uste baietz, ez? Ezki sistema arriskuan dago, eta denok jartzen dugu mai gainean, arrisku existentziala direla. Momentu honetan aurrez aurre dauzkagunak, ez? Krisi ekologikoa kasu, ez? Kontua da, askotan egiten diela analisi soziologikoak, ez? Eta hitz egiten da, desafekzio politikoaz, edo krisi ekologikoaz, fenomeno meteorologikoak bailiran, baina gutxitan aipatzen da horren oinarrian dauden faktore politikoak, zera, hemen kausak daude, egoera honetara ekarri gaituzten kausak, eta horiek ondo identifikatzea importantea da. Eta oso labur esan da, ona ekarri gaituena da, sistema ekonomiko bat eta ideologia bat, eta hori neoliberalismoa da. Eta hori oinarritu da dogma batzutan, merkatu autorregulatu egiten zela, zerga jaitsi egin behar zela, austeritatearen bidea jarraitu behar zela, sektore publikoa ez zuela eskuartzea izan behar, ekonomian eta gizarte antolaketaren beste esparru batzuetan, eta merkatua zela gizartea nolabait antolatzeko eremu behinena, ez. Eta hori da, momentu enten hausitan dagoena. Eta ez horiek eskerreko indar politikoen partitik, baita ere,
ba, beste ahots askoren partitik, ez, akademian nabarmena, eta ba, ikusiko ditu beste lider politiko batzu, beste nonbait, ba, liberalak izan diela, eta tradizio liberalitatea tozenak, bueno, ba, kostiente dienak gaurko gara historikoani ezin zaiola aurregin politika neoliberalen bitartez. Nik uste dut, Josu Joni Mazen artikulua badela demagogia ariketa importante bat. Ze momentu hontan, korporazio handi horiek izaten ari da irabazi errekorrak, mozkin errekorrak. Gaur bertan jakinda, Iberdrolak 2024 urtean mozkin rekorrak izango dituela. Baina etxera etorrita, Kutxabankek iaz, zerga hori ordainduta ere, irabazi errekorrak izan zituen. Beraz, ez da egia, inolaz ere, zergapetze horrekin, ari zaionik estatua ba, korporazio handi hauei kalte ekonomiko nabarmen bat sortzen. Hori ez da egia. Eta datuak hor daude. Ez? Egiten ari dena da ba, eredu baten eta ideologia baten defensa. Eta nik berri esan gut, uste dut eredu hori eta ideologia hori ba oso auzitan jarria dagoela momentu hontan. Eta uste dut, ba, kasuntan PNV-ek ere konektatu beharko lukeela, ba, Europan, hainbat agotxia planteatzen ari diren norabide berri batekin. Ba, aipatuko ditugu, aurrekontuetarako proposamen hori ere bai, horre proposamena, egin zenuen legebiltzarrean, Euskal Autonomia Erkidegoa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aurrekontuak aldi beran adostu daitezen, eta injustu, proposamen horretan ere, diru ekarpenei buruz, jakineko genuke, ea zer aipatzen den, hor gogoan ere badugu, iraganden ikasturte bukaren aipagai izan zela ondare handietarako zerga, proposamen honetan, pixkat formularik edo irizpiderik bada, zentzu honetan? Bueno, proposamen honetan, ba, badaude proposamenak astuari dagozkionak, ez? Uh-huh. Eta badaude proposamenak, ba, diru sarrerei dagokiona, ez? Eta kasu honetan da, reforma fiskal bat, nolabait, aurrera atera behar dugula, ez? Datozen hilabetetan. Pendiente daukagu aspalditik, 2017an uste dut esan zuela Azpiazu sailburuak erreforma fiskal bat egiteko momentua zela, eta ordutik ez da aurreratu, ezer, ez? Beraz, badago pendiente ariketa hori. Pasan astean Consejo Vasco Finanzasen bilera izan zen, eta bertan ba, konstatatu zen ez dela bete 2024 egin den diru bilketaren aurreikuspena. Eta ez da soilik mutualistei diru itzuli bazaielako, baita bada zerga guztietan diru bilketarako aurreikuspena ez dela bete. Inongo zergetan eta inongo lurraldetan, ez? Baina gainera, egin da aurreikuspen bat 2025erako, ba, optimista baita ere. Eta ez dago zantzurik esateko, bueno, ba, prebizio hori beteko denik. 2024an betesten bezala, 2025ean beteko denik esateko ez dago inolako zantzurik, ez? Beraz, hemen, ja, iristen ari gara puntu batera, non, ba, segurazki ekonomia moteltzen ari den, ez? Garai ekonomiko baten sartu gara, non, bueno, ba, gora bera handiak biziko ditugun, ez? Aldaketa ekonomiko handiko garai baten, eta ziurgabetasun ekonomiko handi bateko garai baten sartu gara, eta gainera, ba, baldintza soziodemografiko hauetan, ba, zerbitzu publiko mantentzeko beharko ditugu diru sarrera gehiago, ez? Orduan, ba, pentsatu behar da, fiskalitate eredua aldatzean. Eta ez da hori zinda gehiago atzeratu. Eta kasuntan, guk PNV eta PSRI eskatzen diegun gauza bakarra da, ireki behar diela negoziazio batera. Ze ez daukate gehien gorik, ez Gipuzkoan eta ez Araban, fiskalitatea harmonizatu egin beharko da, hiru herrialdetan, neurri oso handian, eta beraz, ba, behartu daude elkarrezketara eta negoziaziora gurekin, ez? Bueno, ba, hori da eskatzen dieguna. Hor, proposamenaren elementuetan murgilduta ere, gasturako alorrez berdinak badaude, hoietako bat ere bada etxe bizitza, etxe bilduk etxe bizitza eskubide izate aldarrikatu du, jakineko genuke hau nola bermatzen den eta ea nahiko haute den egungo etxe bizitza legea? Bueno, badukagu 2015ko etxe bizitza legea. Neurri baten aitzindaria izan zena hiru herrialde hauetan, ez? Rekonozitu zuena etxe bizitza eskubide subjetibo bezala. Kontua da gero, lege hori ez dela aplikatu. Bere potentzialtasunaren erdia ere ez dela garatu, ez? Azken 10 urte hauetan. Eta 10 urte hauetan gainera egoera kokerrera egin du nabarmen. Gaur bueno, datuak ezagunak dira, ez? Daukagu emergentzia habitazional egoera bat. Bueno, leku askotan, baina gure herrian baita ere, ez?
Eta guk uste dugu momentua dela urrats bat emateko. Eta segurazki momentua dela lege horren erreforma bat planteatzeko. Bere garaian esan bezala aintzindariak izan ginen, egoerak okerrera egin du, datorren urtean 10 urte beteko dira lege hori onartu zenetik, ez dugu garatu, bueno, gaur, adostasuna badago benetan, etxebizitza eskubide subjektibo bat dela, rekonozitzean, ba, planteatu zuen ariketa bat, ze instrumentu behar ditugu hortarako. Eta jaso ditzagun hori gure araubidean, gure legislazioan, eta garatu dezagun lege hori bere potentzialitate guztian, ez? EAJak esaten du, nolabait bidea dela eskaintza zabaltzea, ez? Eskaintza bultzatzea. Eta guk uste du horrekin ez dela aski inondik inora. Hemen, merkatuaren joku arauak aldatu behar dira. Eta horretarako esku hartze bat egon behar da. Ze joku arau hauek mantentzen badira, dagoen espekulazioarekin, errenta basuetatik jabe eta jabe handietarantz dagoen errenta transferentziarekin, pisu turistikoekin dagoen eta turistifikazioarekin daukagun errealitatearekin eta hor dagoen presioarekin eta datozen urtetan areagotuko den presio horrekin, ez baditugu joko arauak aldatzen, egoera ez da konponduko inolaz ere. Eta beraz hemen esku hartu behar da, sektore publikoak esku hartu behar du sektore merkatu hontan joko arauak aldatzeko. Eta neurri estrukturala da osatzea alik eta parke publiko handiena, etxebizitza parke publiko handiena, alokairuaren bidez merkaturatuko dena. Baina horre denbora behar du, hori ez dago batetik bestera egiten. Bien bitartean, merkatu interbenitu egin behar da. Hau da, alokairua jeitsi egin behar dira, eta legez jeitsi behar dira, etxebizitza hutsak mobilizatu egin behar dira, eta horretarako baliabideak eta neurriak legalak jarri behar dira, eta pisu turistikoi topea jarri behar zai, ez? Hori egiten ez bada, egoera ez da aldatuko. Eta jarraituko dugu izaten arazo sozial larri bat. Eta nik uste dut datozen hilabetetan gainera okerrera egingo duela. Urterik urte ari da egoera okertzen, ez? Eta, bueno, ba, behartua gaude erreakzionatzera eta sektore publikoak hartu behar du bere gain ardura. Horre aipatzen zenuen, erreforma behar duela legea, hor, lege proposamena izaten da horretarako baliabidea, EH Bilduk eramango du lege bitzarrera lege proposamenik zentzu honetan? Bueno, momentuz planteatu dieguna da, ba, reflexio hau, ez? Eta egin diegu elkarrezketarako dei bat. Eta, bueno, ikusiko dugu horrez ematen duen, datozen aste eta hilabetetan, ez? Eta beraien jarrera bat edo beste izan, ikusiko dugu nola jokatzen dugu, baina guk uste dugu gai hau izango dela, bueno, lehentasunen artean egongo den gai bat, bai gizartean ikuspegitik eta baita gure partetik ere, ze daukagu lehen mailako arazo sozial bat. Ez, honek zer ikusi dauka gazteen emantzipazioarekin eta horrek ondorio sozial larriak dauzka. Gazte ezin badute emantzipatu eta bizitza autonomoak izan ezin badituzte, horrek soste ditu arazo sozial handiak, hau da, lehen mailako arazo bat herri terminoetan, ez? Eta nik uste dut lehentasunen artean egon bar dela eta garantzi horrekin heldu bar diogula guk ere. Proposamenaren parte ere bada, gutxieneko soldata propioa, dagoeneko EH Bilduk Urkulluren gobernuarekin honi buruz ere hitz egin zuen, baina jakin nahi dugu 2024ean proposamen hau zenbatekoa da. Bueno, hori bada akordio interprofesional baten bidez batzi barriko zerbait, ez? Hemen ez daukagu kompetentziarik gutxieneko lanbidearteko soldata bat, lanbidearteko gutxieneko soldata bat ezartzeko. Ez daukagu buru jabetzarik horretarako, ez? Espainiak egin du, jada, legez, baina hemen ez daukagu horretarako kompetentziarik. Baina kompetentzia hori izan arte, izan bitartean, ba, hemen ezarri daiteke lanbidearteko gutxieneko soldata bat, baldin eta ba, sindikatuek eta patronalek negoziatu eta adosten badute konbenioen bitartez gutxineko soldata hori ezartzea. Ez? Hori da bidea, hori da daukagun aukera horretarako. Sindikatuek ere bide hori planteatzen dute, ez? Hemen gutxineko, lanbiarte gutxineko soldata bat ezartzeko. Gure ustez, lanbiarte gutxineko soldata horrek izan marko durke kobertura osoa, hau da, bertan negoziatzen diren konbenioi eragin marko liokete, baita ere estatuko konbenioik, eta baita ere konbenioik ez duten langilei ere, ez? Hau da, Espainia daukan lanbiarte gutxineko soldata berdina, baina gure ezaugarri sozioekonomikoetara egokitua. Hori zenbat den, bueno, hori bada,
ba bi aldeek, ez, sindikatuek eta patronalek negoziazio baten bidez ebatzi baruten zerbait. Guk gobernuari eskatzen dioguna da jarrera proaktibo bat izan behar duela, baldintzak sortu behar dituela, artekaritza lan bat egin behar duela, asesoramentua behar badu negoziazio horrek eman egin behar duela eta baldintza sortu behar dituela adostasun hori posible egin dadin, ez? Izan dadin. Mm-hmm. Jarrera proaktibo hori da eskatzen dioguna. Horrein zuzen, Torres Sailburuak bere irizpideak aurkezterako unean, ba horre legebiltzarreko batzarrean hori esan zuen, soldata propioarena, propiotasun horiek aipatu zituen. Orduz geroztikan hitz egin da legebiltzarrean hori buruz? Ez, eta hitz egin, badakigu harremana badaudela sindikatuekin, gobernuak badauzkala harremana sindikatuekin, eta planteatzen den bidea gobernuaren partetik ere, badela akordio interprofesionalaren. Ez? Badako 2017ko presidentea, ez? Egin zen orduan, akordio interprofesional bat, eta uste dugu, eta, bueno, hortan uste dugu sintonia badagoela, posible dela orain, edo posible egin barko genukela, guztien artean, akordio interprofesional bat orain, ba, gutxineko, lanbiarteko, gutxineko soldata bat ezartzeko, ez. Nik uste dut, agian, Torres egiten duen proposamenaren, eta guk egiten dugunaren arteko aldea badela, Torresek planteatzen duen lanbiarte gutxineko soldata horrek soik eraingo liekela bertan sinatzen diren konbenioi. Konfebaskekin sinatzen diren konbenioi. Guk uste dugu, behar dugula, Espainiak daukan lanbiarte gutxineko soldata bera, edapenari, ematen duen koberturari dagokionez, eta erain barko liekela langi guztiei. Bertan sinatzen diren konbenioi, konbenio estatalei, eta konbenio ez duten langi sektorei ere erain barko liekela gure lanbiarte gutxineko soldata. Hor proposamenak ere zaintza sistema publiko eta komunitario jaso du, eta laister urtea beteko du, azaroako 30-ko zaintzen grebak, eta badirudi ere, isiltasuna badela egoten dela arlo honetan, ezakit, agenda politikoan presentzia galdu du, aipagai honez, hain justu, greba bat egin eta gero, bueno, gero eskatu zen bilera gobernuei, baino erantzunik ez da ezagon. Bai, eta hau da beste gizarte erronka handietako bat, ez? Eta hemen ere ustez, ba, deno gaude ados, zaintzak desfamiliarizatu egin behar diela, eta behar dugula zaintza eredu feminista bat, baina horrek oso asko esan nahi ditu. Eta horrek sakoneko eraldaketa eskatzen ditu. Egiturazko eraldaketa eskatzen ditu, ez? Eta horrek dimentsio ezberdina dauzka, baina horietako bat bada gizarte zerbitzuen sakoneko eraldaketa bat. Egiturazko eraldaketa bat behar dela, ez? Eta nahi badu gizarte zerbitza izan daitezen ongizate estatuaren laugarren hanka, horrek gauza asko esan nahi du. Eta horrek implikazio asko dauzka. Eta beraz, planteatu behar diren sakoneko reforma horrek sakonak dira benetan. Ez? Ba, hemen berdina, diagnostikoaren eta diskursoaren eta retorikaren eta praktika politikoaren artean, amildegi badago, eta hasi behar gara amildegi hori betetzen. Ez? Hortik hasi behar gara. Eta guk zentzurtan baite ditugu proposamen batzuk 2025ari begira. Ez? Reforma batzuk, partzialak izanagatik, egiturazkoak direnak, eta nolabait sistema publiko komunitario baten norabidean jartzen gaituztenak. Eta horietako bat, bada, kuestionatzea, ia, gizarte zerbitzuen prestazioan, irabazi asmoa egon behar ote duen. Ez? Ze, uste badugu, hain zuzen ere, ongizate estatuaren laugarren hanka dela, ez? Gizarte zerbitzuena, zaintza sistemarena, ba, hor noski egon behar da kolaborazio publiko eta pribatu bat, baina parte pribatuak agian uko imarko lioke irabazi asmoari. Ez? Ze horrek, ba, asko lagunduko luke, ba, kalitate hobetzen, prestazioak hobetzen, eta bar, ez. Hor proposamenak ere jaso zituen lehen kritikak, Imanol Pradesek aipatu zuen lurraldetasunari ezela leiala, eta baita ere, lehen dakarik esan zuen, ezela fiatzen, zer dio zuen baita. Bueno, guk badukagu politika egiteko estilo bat, ez? Eta guk ez dugu inor aurre juzgatzen, gauzak epaitze ditugu ba, gertatu ala, eta hortan oinarritzen gara, ez? Mm-hmm. Berak niri aurkeztu zidan osasun itunaren proposamena ustailan ajurianean. Eta ni prentxaurran atera nintzen, ez esatera ez ginela fio. Agian, ba, motiba izango nituzke, ez? Ez fidatzeko, edo planteatzera agian hori izan zitekela ba, estrategia bat PNV-en irudia hobetzeko. Nuen alakorik esan. Esan nuena zen, bueno, txalotu egiten genuela, ez, iniziatiba horri, eta, bueno, ba, gu komprometetzen ginela iniziatiba horrekin, eta denborak esango zuela, ba, bueno, ba, horren emaitza
zein izango zen, ez? Guk horrela jokatzen dugu. Beraz, bueno, denok izan ditzakegu motiboak elkarrekiko, ba, mesfiati egoteko, baina hori jendeari bosta sola. Jendeari bosta sola, Imanol Pradales nitaz fidatzen den, edo ni Imanol Pradaletaz fidatzen naizen. Hemen kontua da, arazo larria dauzkagula mai gainean, eta zibar gaela arazoiek konponbideak jartzen. Eta zentzu hortan egiten dugun proposamena, uste dut, zentzuzkoa dela. Ze, guk errespetatzen dugu egungo sistema instituzionala eta instituzio bakoitzaren eremu kompetentziala, baina esaten ari gaena da, erronkak hain direla konplexuak, zaintza, transizio energetikoa, emergentzia habitazionala, eta abar, behar dugula gure gaitasun instituzionala guztiak konektatu eta norabide bakarrean jarri. Hori da, esaten ari gaena, eta uste dut, zentzuzko planteamentu badela. Hor baitare H. Bilduk, elkarrizketa saioa iragarri zuen, EAJ eta PSrekin, aurrekontua akordioni buruz hitz egiteko, ez dakit, erantzunik jaso duzu edo gondalen bilkurarik? Ez du, erantzunik jaso, eta, bueno, ba, barritzeko da, ez. Hau da, EAJ, batez ere EAJ, baina baita PSre, ari zaio PS, EH Bildu interpelatzen, ez, aurrekontua dagokien, ez, ba, akordioan egon gaitezen, eta erantzunki etasunez joka dezagun, eta bar, baina guk egin dugunean, ba, proposamen bat, eta ados egon zaitezkala ez, edo jutu atzaizu, ba, bueno, ba, gauz askotan ez dela egokia, edo dena delakoa, ba, gutxinekoa da, elkarrezketa ari, ba, aukera bat emateaz. Hori, guk ez dugu inoiz elkarrezketa gomidapen bat ukatu, eta ez dugu inoiz alakorik egingo, ez? Bueno, ba, hori da, daukagun errealitate momentu honetan mai gainean. Edozein kasutan aurrekontuak eztabaidatuko dira, datozen asteetan, eta gu jokatuko dugu ikuspegi honekin. Ikuspegi global bat behar dugula, herri ikuspegi bat behar dugula uste dugu. Eta ikuspegi hori bera eramango dugu negoziaketa horretara, ez? Uste dugu jauzi bat eman behar dugula, herri txikioi bat garela, esan bezala arazoak oso konplexua direla, eta hemen behar dira ezohiko moduak, prozedurak eta ekinbideak, ez? Eta zertzu hortan, ba, uste dugu indugun planteamentu honek zentzu oso daukala. Bukatzeko ere ostiral honetaz hitz egitea gustatuko litzaidake, urte urrena dauka Gernikako estatutuak 45 urte beteko dira eta osotasunean bete gabe jarraitzen du. Piskate baita ere deigarria da ere legebiltzarreko agendan ez dala aipamenik egiten urte urren honen inguruan, ez dakit nola ikusten duzu Gernikako estatutuaren osasuna, normalizatu da kaso ere lege hau bete gabe jarraitzea? Bai, normalizatu da, ze pasada dira 45 urte, eta beraz, ba, ja, bihurtu da normalitatea, baina gainera, hemen ja kontua ez da estatutu hori beteko denala, ez. Ze estatutu hori dago erasana muinean bertan, ez. Egon da involuzio prozesu bat, estatuaren partetik, ni uste dut hori ere diagnostikatua dago, eta badago diagnostiko komun bat, hor ere. Loapatik hasten dena, eta ondoren auzitegi konstituzionalaren ba, doktrinaren bidez, gauzatu dena, eta gaur egun daukagun harreman eredua estatuarekin da auzitan jarri barrekoa. Ze aldatu da, edo eraldatu da, eraldatu dute alde bakartasunetik, eta rezentralizazio prozesu baten bidez, ez? Beraz, egun daukagu autogobernu bat, ba, erasana eta mutilatua. Eta ez badugu auzitan jartzen, Espainiarekin daukagun harreman eredua, ba, izan ditzako kompetentzia gehiago ala gutxiago, baina jarraituko dugu izaten, edo ez izaten harreman bilateral efektibo bat, ez? Eta beraz, egongo gara, ba, egoera subalterno baten, etengabe, eta estatuak izango du gaitasuna, ba, gure kompetentziak urratzeko, inbaditzeko, edo mutilatzeko orain arte egin duena bezala. Ba, guzti hauekin galditzen gara, Peio Txandino, EH Bilduko legebiltzarkidea, eskerrik asko, goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Mi esker zuei.